osoko bilkuranetara gerturatu zareten guztio atxaldean. Bueno, ohituraren nahien azkenengo osoko bilkuranetara udal gobernuak ekartzen dau proposamen bezala 2020ko, hau da datorren urteko proposamena, ez? Aurrekontuen proposamena. Proposamen honen inguruan, ezagutzen dezute, oposizio talde ezagutzen dezute, guk ere udal gobernu bezala ere publiko egin dugu titular gisa, baina bai, azpimarratu nahiko nitzuzke 3 edo 4 gauza. Lehenik esan, azken finean 3 mezuz, ez? Hau da, aurrekontu hauek egiten dira, eta hortzen esaten dugun bezala, zuhurtzia horrekin, ez dira, errekurtsoak mugatuak dira. Horten dauzkago 34.809 eurotako aurrekontu bat, horten 2008ko, zabede? Errealista zerbetik, azken finean hemen maioren bueltan gazin dano badakigu errealismoz jokatu behar degula aurrekontuetan, zeren eta badakigu aurrekontu honen isauneko ere bat, isauneko 34an bueltan soldatetara bideratzen da partida handi bat horra bideratzen dara, eta hori adresetan dezaten bezala finantzioki kautiboa da, hortara bideratzen da, eta ia beste, uneko 33 gutxi gora gara baita bideratzen da, udaletxe honek instituzio moduan, administrazioa bezala, azatearra ematen dutzien zerbitzuetara, eta zerbitzu horiek emateko sortzen dira gastuetara. Eta orduan, hor geratzen zaigu, beste uneko 30 bultan, margen de maniobra hori daukagu, hau da, horregatik esaten dugu, errealismoz ikusi bat ditugula aurrekontu hauek, hauen partidak eraikitzerako orduan. Eta beste, eta hirugarren mezua. Dira, gure bestetan aurrekontu eraikitzaile batzu. Azken urteetan, udal gobernu honek proiektu batekin datoz, eta egia da aurrekontu honek pizla direnak, ze proiektu aurrera eraman nahi ditugu, eramaten ari garen eta eraman nahi ditugu. Besteak beste. Hau da, egia da, inbertxotan igoera bat egon dara, inbertxotan orten 5.245.000 euro bideratzen da, gutxi gora bera aurrekontuaren 15, eta hor, nora bideratzen da, zertan gauzatzen da hori, gauzatzen da besteak beste. Azken urteetan, udaletxe honek egin duen esfortxo batetan, benetan arrazata ekarrentzak beharrezkoa, derrigorrezkoa dan proiektu batetara. Eta hau da, Juan Arzamendi musikatxea eta kulturola, eta behin abertez izango dugu. Horregatik askotan, oposizioko alderdi ezberdinak esaten dugu zutenean, askotan esan dugu zutenean hormigoia, eta uste dugu horrelako proiektu bat izan dela beretan, derrigorrezkoa dana herri honetzako, zeta eraikitzailea, hori ez da hormigoia, hori da kultura, hori da hezkuntza, hori da bideratzea da. Hortara egia da, urtetan eta urtetan errekutxo asko bideratu direla, eta horten ere, Panartzen den musikatxera, 519.000 euro gutxi gora bideratzen da, 519.000 euro jaurrak bukatzeko, eta 3.000 euroko partida bat dago ekipamendutarako. Eta 5.000 euro beste gutxi gora bera kulturo beratik ere. Eta zer gehiago, zertan dago 5 milioi horretatik zein den partidari kondizioa. Partida ondizioa da, irizarretasunaren baitzak eta auzoen bizikiletatea hobetzeko doa batez ere diru partida ondizionetariko bat 2020ko aurrekontuetan egungo igogailuetara. Azte honetan azten dira obrak eta horra doa partidak garrantzitsu bat. Eta baita ere datorren 2021 bateko aurrekontutan joango da, eta 2021 batean batez ere gauzatuko da, baina baita ere 2020ko aurrekontuetan partida garrantzitsu bat doa, eta Santa Teresako igogailu horri martxan jartzeko, proiektu idazteko partida bat. Eta nola ez baita ere, Arabatorrideko obrak bukatzeko horreita beste 6.000 eurotako partida garrantzitsu bat dago. Baina honek esan nahi du guztia doa da eraikuntzatara, eta gauzak egitera, derrigorrezkoak direnak herri honen eraikuntzarako bakarrik, ez? Baita ere, partida garrantzitsu bat, urtetik urtera igotzen doiana, gizarte zerbitzutarako. Ja, gure aurrekontuan, 10%, hau da, 3.400.000 euro doa gizarte izatera aurten, 9%ko igoera batekin. Horregatik, egia da, azken urteetan, eta beti gaude horrelako ranking batetan horra gertzen gara, bai estatu mailan eta bai euskadi mailan,
arrasate beti dago, erdixetako bat non errekutxo hori bideratzen dagoen behar izan dauko pertsonetara. Eta hori ere isla egiten da 2008ko aurrekontuetan. Eta, bueno, egia esan ez noa hori partidaz partida aurrekontuak onartzen direnean publikoak izan da, hor egongo dira partida guztiak, eta hau ez da gauza bat aurrekontuak betik esaten dugu erramenta finantzio bizi bat dara, eta hor urtean zehar egiten diren egokoitzapenak eta etortzen dira normaltasun osoko bilkura honetara, eta joango gara horietaz hitz egiten.